Nik Brasilgoa naiz, baina nire ama Eskoziakoa da, gero bi lekuko naiz. Ni Getxokoa naiz, eta Bilbon bizi naiz. Ni Gavin naiz, Eskoziakoa naiz, Edinburghokoa, eta hemen San Franciscoan bizi naiz. Mila batean, etorri nintzen auzo honetara bizitzera, ikusi nuen ze zegoen, ze falta. Eta ze falta ikusirik, nik ikusi nuen euskararen falta. Argi hemen gaudela, San Francisco osoan gaudela, San Francisco osoa kulturan estasuna oso bizi-biziri dago, eta beti saiatu izan gara ere auzoan eragiten, ez? Auzoko jendea erakartzen ona eta gero eragiten auzoan, ez? Paiak direlako eta nire alaba paiera delako. Jonikuri opari bat ekarri digu. Oso ondo, aurrera, hurrengoan. Gero eta Athletic Valladolid gehiago golak sartzen. Gero eta gol gehiago sartzen ditu. Historia da, printzipioz bost irakasle gaudela, eta hori 0 mailatik hasten gara, 4. mailara, eta gero badago aparteko klase bat, non egiten testek eta praktikantzeko bat. Ezberdina, ez bakarrik jatorri aldetik baizik eta bizipen aldetik edo ezagik zara. Oso jende gaztea dago eta oso jende heldua. Batzutan ama eta alaba etorri izan dira, holako gauzak ere gertatu izan dira, adineko jendeare badago, ez dakiz lan esan. Eta gero inkluso gertatu zaigu kontrakoa, ez igual 16 eta 15 urteko lan gazteak tarifu hildu izan dira, ez? Eta... Giro ona ikusten dute eta beti gaude komunikazioa. Eta komunikazioa izan ez da giro ona beraiek sortatzen dira. Batzuk gehiago, ez da gutxiago. Eta denak aportatzen dute.